Honi hasiera emango diogu, eta lehenengo zatian marko teorikoan zentratu gean moduan, oain gustatuko litzaiguke pixkat eraldaketa gauzatu ahal izateko gako praktikoetan jartzea begirada, bai? Orduan, horretarako oinarritik sustatzen ari garen herri hezitzaileen sareko lau esperientzia ezberdin ezagutzeko aukera izango dugu mahai inguru honetan. Orduan, zer baino lehen aurkeztuko dizkizuet hemen nirekin gaur hizketan jardungo dienak, eta gero ja ekingo diogu mahai inguruari. Usurbilgo eredua aurkezteko, Iban Maritxalar Elizondo daukagu, bea Usurbilgo Udarregi Ikastolako Eskola Kiroleko koordinatzailea da. June González egile horrek, Oarsoaldeko Eskola Kiroleko teknikariak, Irun, Pasaia, Lezo eta Errenteriak elkarrekin burutzen duten eskola kirolaren, Irunez? Ja, despistatu naiz, bera. Oiartzun, hori. Oiartzun, Lezo, Pasaia eta Errenteriak elkarrekin burutzen duten eskola kirolaren eredua azalduko digu. Isma Zubia Txintxurreta, Oñatiko Elkarreziko Kirol Koordinatzaileak, Oñatiko Eskola Kirola eta Hezkuntza elkartearen nondik norakoak azalduko izkigu, eta Olaia Izagirre Herrerok, Hernaniko Langile Ikastolako Eskola Kirol Koordinatzaileak eta Eskola Kirol Mahaiko ordezkariak, Hernani eta Astigarragako ereduaz hitz egingo digu, bai? Hasteko, bakoitzak izango du tarte bat, pixkat, momentu honetan, beraien herrietan eskola kirola pixkat nola dagoen kokatzeko, bai? Orduan, Olaia, zerekin hasiko gara? Kaixo, egunon. Esan duen bezala, saiatuko gea 5 minututan esplikatzen eskola kirolak nola funtzionatzen duen gure herrian, bale? Orain dela 10-15 urte, hasi zen eraldaketa prozesu honen hasiera, eta gaur egun Hernani eta Astigarragako herriek proiektu bateratua sortu dugu. Eta bertan, udalak eta ikastetxe ezberdinek parte hartzen dugu. Momentuz programa oso aberatsa da eta bizirik dagoena. Urtero ikusten dugu zer hobetu dezakegun eta momentuz iten dugu urteraka aldatzen juten gera. Berrinkuntzak sartzen eta ikusi duguna hobetu beharra dagoela aldatzen juten gera. LH baten eta LH biko aurrek jolasezi programan parte hartzen dute eta hori Aldundiak jorratutako programan parte hartzen dute. Bestetik, LH3 eta LH4 dauden aurrak multikirolak programan parte hartzen dute. Bertan, 15 jarduera ezberdin jorratzen dituzte eta lantzen dituzte eta 4 kirol ele bai. Herrian garrantzitsuena direnak, futbola, eskubaloia, saskibaloia eta errugbia. Astean zehar 2 saio eskaintzen dira, astelehen eta asteazkenetan eta astearte eta ostegunetan, eta taldeak sexuka banatzen ditugu. Kirola jorratzen dituztenean, asteburutan sexuka jarraitzute banatzen, baino topaketak egiten dituztenean, jardunaldi bereziak deitzen diegula, zumba, triatloia, eskalada, yoga, zirkoa, natura jarduerak eta hauek denak elkarrekin egiten dituzte, neskak eta mutiak denak elkarrekin. Jolasen bitartez lantzen ditugu kirol guztiak, eta esan deten bezala, jarduera berezietan denak elkarrekin parte hartzen dute. 5. eta 6. mailako aurrek 2 programa ezberdin dituzte eta bertan aukeratzen dute beraien gustukoena. Alde batetik daukate 3 kiroletako programa, hau da, hori aukeratzen dutenean, aukeratzen dute urritikan abendu bitarterako kirol bat, gero abendutik otsaila bitarteko beste kirol bat, 5 kirol ezberdinen artean, eta gero martxotika maiatza bitartean beste 5 kirol ezberdinen artean, beste kirol bat aukeratzen dute. Orduan, kurso guztiaen zehar, 3 kirol ezberdin jorratzen dituzte, baina beraiek aukeratutakoak. Horre bai taldeak sexuka banatzen ditugu, eta izaten dira astelen eta asteazkenetan neskak, eta astearte eta ostegunetan mutilak. Eta asteburu guztietan partiduak eukitzen dituzte. Hala ere, emaitzik ez dago. Badakigu partidu horretan ze emaitza dagoen, baina gero emaitza hori ez doa inora, eta sailkapenik eta ez daukagu. Orduan, hor gelditzen da, txapelketetara, Gipuzkoako txapelketetara ere ez gera juten, eta hori izango litzateke lehenengo aukerak eta.
Bigarren aukeraketa, LH3-en talauen bezala Benjaminekin multikirolak programa jorratu dezakete. Eta honei, izen bat jarri genion Zurrunbilo izena deituriko dela. Bertan ere, gutxi gora bera 10 jarduera ezberdin jorratzen dituzte, parkurra, arrauna, BTT, orientazioa, irristaketa, kirol alternatiboak, eta adibide luze gehiago. Eta lehen aipatu dituten Hernaniko eta Astigarragako 4 kirol garrantzitsuenak ere bai. Hemen, mistoa izaten da, hau da, neskak eta mutiak denak elkarrekin egiten dituzte. Astean zehar ere 2 egunetan, aukera daukate baita astelen eta asteazkenetan aukeratzea, edo asteart eta ostegunetan, hobekin etortzen zaienean. Eta baita lehiaketarik ez dute izaten asteburuetan, eta hauek asteburu guztietan egin beharrean 15ean behin egiten dute, hau da, bat bai, eta bestea ez. Eta normalean izaten dira topaketak, edo kirolarekin zer ikusia dauketenak, baino lehiarik gabe. Gure eskaintza herrian dauden kluben arabakerakoa egiten da. Nahi deguna da, DBH-en jarraitzen dutenean, behintzat herrian eukitzea kirol hori praktikatzeko aukera. Leheno komentatu dute derrigortasunera eta hori, guk Hernani eta Astigarragako mailak erabaki genuen klubetan dauden aur guztiek eskola kirolan parte hartu behar dutela, beraz, derrigortuta daude eskola kirolan parte hartzea. Guk hartu genuen erabakia izan zen, Hernani kirol asko praktikatzen dituzte, klub asko daude, eta ez genuna nahi izan, ezberdintasuna egitea, futbolan zeudenak zergatik bai, gimnasian zeudenak ez, eta esan genuen, guretzako dena berdina izango da, eta klub guztietan dauden aurrak, pentsatzen dugu, onurak ekartzen ditula eskola kirolan parte hartzea. Bukatzeko aipatu begirale tituludunak kontratatzen ditugula, baremazio baten bitartez, beraiek ikasten ari diren edo ikasita dauzkaten ikasketen arabera, baremazio bat egiten dugu, eta asegurantza daukate, kontratua daukate, eta bakoitzak orduen araberako soldata. Hola, azkar batian. Espero dut ulertuko zenutela, baina, gero esan duen bezala, galderak eta egiteko aukera izango zuen, osake, errexeago eta luzeago esplikatu baitezke. Egunon. Neri zen Eiz Mazubia da, eta Oñatiko eskola kirolaren eraldatze prozesua pixkatxoa esplikatzeko natorrona. Hasi horretik, bina ardura txiki. Alde batetik, niri egokitu xat hemen hitz egitea, baina lantalde eta eragile askok parte hartu daue eraldaketa prozesu honetan, beraz, beraien ordezkari bat, baina ez naiz beste edo zein ziteken hemen. Eta beste alde batetik, 5-6 minututan, halako prozesu luz eta emankor zabal bat aurkeztia, oso zaila da, beraz, gaur entzungo zuena, laburpen bat, zertzela batzu baino ez dira, baina jakin noski, zuen zalantzak, kezka galderak, edo zer gauza, aldun heinean saiatuko garela beste edozein momentutan, behintzat eskuba botatzen, posiblea moan. Geuk ere beste leku betzatera begiratzen dugu moduan ikasteko. Azten gara, eskola kirolaren aurrekarixak Oñatin, ez? Eskola kirola izenak inez, baina udaberri txapelketa izenarekin, Oñatin orain dela isa 50 urte, beuen eskola kirola antzerako zerbait martxan, ez? Astebukaretako jardunak eta iken zian, eskubaloia, voleibola garai batian asko, gaur egun ez dagoenez baina, futbola eta bar, ez? Poliki hori eraldatzen eta egonkortzen eta, pixkat, hobetzen joan da, aldaketak egiten, baina, ikusten geben, ez, barrutik ondiok bauzela gauza desente egiteko, ez? Egisa da, astebukarako jarduera horrekatik, pasau ginala ja, astian ziar, gehi astebukarako jarduina litera, gainera baita igandetako 2 mendigertera programa ezberdina ditugunak, eta pixka bat, hobekuntza igartzen za, baina eta barrutik bauen ondiok gauzak gehixau hobetzeko bihar baten, grina hori, ez da? Horron jala 6-7 bat urte dauneko abia puntutzat, mugarritza joeken momentu bat, ez? Eta da Oñatiko udalaren sarrera, ez? Oñatiko udalak erabakiten dau, bere kirol politikan, kirol estrategiko baten biharra ikusten dago herrixan, ez da? Hortarako aholkularitza enpresa bat kontratatzen dau,
Kirol Management, deitzen da enpresa hori, eta enpresa hori poliki-poliki hasten da, bideratzen prozesu guzti hau, ezta? Ikusten dau, eskola kirola prozesu honetan, udaletxeak be, eskola kirola ardatz bat izan behar dela, eta, enpresa aholkularitza hori esan bezala, martxan ezten da, ezta? Behin, zangeke, aholkularitza enpresa horrek ikutuko dituela oinatiko kirola arluan egongo den arlo guztiak eta arlo ezberdinetatik. Alde batetik eskola kirola bai, baina baita oinatiko herrisa dituen instalazioak, osasuna, Aloñamendi kirol elkartea, oinatik oso errotuta dauen zaila, elkartea, dakola 15-16 zaila ezberdin, ez da. Azten gara poliki-poliki lanian aholkularitza enpresa honekin, eta kronograma eta baten bitartez, elkartzen gara oinatiko 3 ikastetxiok, eta beraiekin pizkatxo bat azten gara, lanian, ez da. Ez bakarrik gu geure aldeti, baizik eta baita Aloñamendi kirol elkartea eta udalabe, aholkularitza enpresa honekin martxan jartzen da, ez da. Ikastetxetara datoz, informazio mordua helarazten doztegu, datu pilo bat, eta argi ikusten dau, aholkularitza enpresa honek, eginkizun premiazko eginkizun badauela, eta da, oinatiko eskola kirolan plan bat egitea, edo gutxienez kirol astapenaren ordenazio bat eta plan bat egitea, ez? Hemen esaten dugu ikastetxeak hartu beharko dagoia lidergua, eta beraiek izango dira pizkatxo bat oinarri. Eta gero kirol elkarte, kasu honetan Aloñamendixa edo baita beste, oinatien dozen beste kirol elkarte txikago batzuk, horiek osatu ingo dagoia, ezta? Askotan aldunditik esan da, ez? Komplementario, pero no sustitutibo horren pizka bat arira, ezta? Enpresa hone baik esatozku ditugun ahulguneak eta indarguneak, eta ahulgune horreitan ikusten da astian zeharreko eta astebukarako lotura falta. Astebukaran parte hartze izugarri geukan, baina astian zehar parte hartze hori oso bera etorren. Esaten duzkumen baita oso zentratuta gauzela pertsonetan, ikastetxe bakoitzeko kirol koordinatzaileetan, eta ikastetxe lidergori falta zitzaiela, ezta. Baina beste aldetik baika indargune batzuk aipatzen ditugu, eta zan guztiz errotuta hauen programa bat eta ekintza badala herrixan, eta beste balio interesgarri bat beraientzako, eta gure ustez beti hola izan dela bebai da, oinatiko 3 ikastetxetako heziketa fisikoko irakasleak gara ikastetxe hortako kirol koordinatzaileak eraberian. Eta geu gara arduradunak oinatiko eskola kirola anteratzeko. Zer dakarren horrek? Ikaslearen kiko hurbiltasuna eta hori gainbalio bezala ikustezan, ez? Hurrengo pausua zen, eskola kiroleko plan hori erredaktatzea. Helburuak finkatu, lehenengo eta behin, eta gero ja poliki-poliki eskaintza osatzen joatia, ezta. Hemen hartzen du parte eragile guztiak, eta hor ikastetxeak dauz, noski 3 ikastetxeak, beste alde batetik udala, eta beste aldetik esan bezala Aloñamendi kirol elkartea bere 16 sail ezberdinen bitartez. Eta nik uste ideia potentia badala, saiatu izan gara beti, batez ben ikuste ikastetxetatik, beti sinergiak bilatzen. Hau da, inor ez dau soberan, ez? Hori uste importantia dela, azpimarratzea. Behin hori ja, hurrengo pausua elkartia sortzea zen, eskola kiroleko elkartia. Hemen, oinatiko 3 ikastetxeak, nahiz eta bakoitza oso ezberdina zen, bata fundazio bada, besta hezkuntza kooperatiba bada, beste ikastetxe publikoa da, 3 elkarte hori sortzen dugu eta erregistratzen dugu. Nahiz eta hitzarmen ezberdinak asko eduki udaletxeekin eta beste eragile askorekin, baina sortu iken da 3 ikastetxeen bitartez, eta 3 ikastetxe horrek gauz ordezkatuta. Honek zer dakarren, ze onura dakarren, alde batetik zif bat izatiak, kontratazio zuzenak itxok aukerak, izaera juridiko, estruktura, nortasun bat, formazioak, koordinatzaileon soldatak, hori guztiak, pizkatxo bat izaera juridiko eta estruktura potente bat sortzeko aukera emuten eben, ez? Nola sortzen da nahu, ez? Nola gauzen egituratuta. Ikastetxe bakoitzak 3 ordezkari dako, eta 3 ikastetxe garen ez beratzi gauz, eta gero, oinatiko udaletxeak bere kirol teknikalexan bitartez be etortzen da, bera 10 izango gineke. Ikastetxe bakoitzak esan bezala 3 ordezkari dako, baina boto bakarra. Ikastetxe bakoitza boto bakarra dako. Eta 3 urtean behin, joaten gara aldatzen lehendakaritza, kontu hartzailetza eta idazkaritza postuak. Eta gero, lehen esan du moan, udaletxea mugarri izan zala pizkatxo bat, ez? Onjala 6-7 urte, nik uste dut oinatiko udalakineko karpenik handixenetakoa da, udala kontratau eben
ikastetxetako 3 koordinatzaioz, ikastetxe bakoitzeko 3 koordinatzaioetaz gain, udala kontratatzen dau, bere jardunaren 150an koordinatzaile orokor bat izango dana, ez? Eiken dago 150an lan udaletxeantzako, kirol teknikari bezala, baina beste 150an eskola kirolakin dago, ez? Eta nik uste dut, da oso balio erantzia ondisa, ez da? Berak programa pizkatxo bat eta eskola kirolean ikuspegisa zabaltzen lagundu dozku. Zeatik, alde batetik, harremana dituelako zuzenian, aldundizakin, noski udalarekin, post-zerbitzuarekin, oinatin post-zerbitzua ditzen da, uste Gipuzkoan KOS edo mugimente programanekin ardura, erlazioa dakona. Orduan, horrek ez da gure esan lehen ikastetxak ez dukanik aldundiarekin eta harremanik, baina pertsonean bai borobeltzen da pizkatxo bat prozesu guzti hori, ez da? Eta esan bezala balio erantzia ondisa da. Eta gero guk adibidez, geure klasiak eta enpresa bati ez lehitu gotzan, kasu honetan Atulen enpresa hori, eta bertan koordinatzaile pedagogiko bezala, gaur gainamen daue baita, Jokin Atxaga, eta bera dau bebaita pixka bat horren arduran, ez da? Orduan, pertsona bera gainera, Jokin Atxaga da, oinatiko post-zerbitzuaren ardura duna. Berak horrek pixka bat zigilatzen dau edo borobiltzen dau programa guztia, ez? Orduan, gauz 5 koordinatzaile, ikastetxe bakoitzeko bat, 3, gehi udaletxeko kirol koordinatzaile hori, pixkatxo bat, ez? Ikuspegi zabal horrekin, eta gero beste koordinatzaile pedagogiko hau. Orduan, gu 5 gauz, gehi batzordean aipatu ditugun 9 pertsona, gehi udaletxeko pertsona hori 10. Eta, pizkatxo bat horixe izango litzake, geure funtzionamentu, ez da. Lantalde horrez gain, eta hola, zertzela da minimo baten bukatzeko ja, finantziazioa. Gure kasuan, aldundisa eta noski udalatik aparte, ikasleen kuotak ditugu, eta gero baita babesle pribatuak. Babesle pribatu hori esker, lehen hemen aipatu dian, eke eta eki bezalako programak albidetzeko aukera, edo bintzak gutxinez eskaintzeko aukera izan dugu. Eta, gure eskaintza urritik hasi, oinatiko jaixa pasa hostian, eta kaina hasiera arte egiten ditugula, 500 ikasle pasatxo mugitzen ditugula, 25, 27 aste bukera, 20 modalidade ezberdin, eta, pizkatxo bat oso laburrian hori. Mila esker zuen hartatik. Kaixo egunon, ni June naiz, eta Oarsoaldeko eskola kirolako koordinatzailea naiz, eta Isma bezala komentatuko dizuet nola izan den Oarsoaldeko eskola kirolaren garapena, oso ezberdina da hangoarekin alderatuz, eta, abia puntu bezala, atzera egin barko genuke 20 urte inguru. Momentu horretan, hausnartu zen Oarsoaldean eskola kirola nola zegoen, eta berez elkarteen esku zegoen eskola kirola, portzentai oso handi batean erderaz egiten zen eskola kirola, eta 3 kirol bakarrikan lantzen ziren. Futbola, saskibaloia eta eskubaloia, beti bezala. Baina gehien bat konturatu ziren utxune asko zeudela. Entrenamenduak oso analitikoak ziren, entrenatzaileak oso gazteak ziren, jarrera aldetikan eta modelo aldetikan gauz asko zeuden hobetzeko. Eta nagusiki gertatzen zena zen, 3 kirol nagusi hauek lantzen zirela 3 hilabetero. Orduan, urte batean futbola baldin bazen, Oarsoaldean gertatzen zena zen, lehenengo 3 hilabetekoa futbola baldin bazen lantzen zen kirola, aurrasko apuntatzen ziren kurso hasieran, eta behin futbola utzita, utzi egiten zuten. Orduan, hasi ziren bai lau udaletako euskal departamentua eta bai kiroletako departamentua elkarrekin lan egiten zutenak, konturatu ziren hemen aldaketa bat eman beharra zegoela. Zerbait aldatu behar zela utxune hauek betetzeko. Komentatu, han, Oarsoaldean, Euskarako departamentuak eta kiroletakoak elkarrekin lan egiten dutela, geroztik eta egun arte. Bai, alde batetik ikusten delako ikastetxeek eskaintzen duten jarduera bat izanikan, berez euskeraz izan barko litzatekela, eta bestaletikan lehen komentatu zuten bezala, kirola aurrentzako zerbait gogokoa baldin bada eta euskerarekin lotzen baldin badute, azkenan atxikimenduaren indartsuagoa dela. Horran, hau hasieratik ikusi zen Oarsoaldean, eta biak elkarrekin lantzen zuten. Hasiera batean, hasi ziren hainbat formakuntza egiten, hasi ziren hainbat kanpaina sortzen, baina ikusi zuten aurrera egin ahal izateko garrantzitsuena zela bidean profesionalizazio bat egotea. Eta hemen urrats desberdinak eman behar zirela.
Eman zen lehenengo urratsa izan zen eskualde mailan, 4 herrietako ikastetxeak koordinatzeko eskola kiroleko koordinatzaile orokor bat. Figurari sortu zen, hori izan zen eman zen lehenengo pausua. Bere egin beharrak alde batetik ziren ikastetxetan euskara bultzatzea eta sustatzea, eta beste alde batetik baita aholkulari pedagogiko moduan lan egitea. Hemen, irizpide bezala hartu zen aurra zela eskola kirolaren erdigune. Eta bilatu barzena zela, aurra eskola kirolan zebilen bitartean bere garapena orokorra izatea eta osoa izatea. Ez izatea entrenamendu espezifikoak, ez izatea analitikoak, baizik eta kontzeptu orokorragoak lantzea, aurkaritzak, kidetasuna, espazioaren erabilera, olako kontzeptuak lantzea. Hau lantzen bidez, lortzen duzuna da aurra bere gaitasun motriz eta psikologiko eta sozial guztiak garatzea, eta behin alebineko kategoria pasata, berak aukera dezala, nahi duen kirola eta hori aurrera egin ahal izatea. Orduan, bi lan bide zituen hasiera batean koordinatzaile horrek. Aldi berean, sortu zen kirol mahai bat, eta bertan kirol mahai horretan asteartero biltzen hasi ziren, eta oraindik ere jarraitzen dute, daude 4 udaletako teknikariak, daude koordinatzaileak, eta baita ere ikastetxeetako eskola kiroleko arduradunak. Estruktura hori ja hasieratik sortu zen, eta da indarra ematen diona asko Oarsoaldeko eskola kirolari. Lehen pausu horretan, aurrerapen bat ikusi zen, baina Oarsoaldean 13 ikastetxe daude eta koordinatzaile bakarra etzen iristen leku guztietara. Orduan konturatu ziren, jarraitu behar zela aurrera, eta aurrengo pausua izan zen, momentu horretan lanbiden zegoen programa baten bidez, 4 koordinatzaile gehiago kontratatu ziren, eta Lesok adibidez, koordinatzaile propioa kontratatu zuen, Leso izan zen lehen herria, struktura guztiz profesionalizatu zuen lehen urtean. Tarduan ja, 6 koordinatzaile zeuden lanean Oarsoalde guztian. Asko ere hobeto iristen ziren ikastetxetara, begiraletara, saioetara, eta honek ahalbidetu zuen ere, larun batetako topaketetan, aberastasun gehiago ematea. 3 kirol nagusiak lantzeaz gai, sartu ziren kirol egokituko saioak, herri kirola, eskupilo eta beste hainbat kirol probatzen ziren. Eta ere aldatu zen, struktura hori 3 hilabetero kirolez aldatzearena, pasa zen 2 astero kirola aldatzearena. Horrela, espezifikotasun hori, entrenamenduetan espezifikotasun hori kentzeko intentzioarekin. Guztia aurrera eramaterakoan, kriston aurrera pausuak nabaritu ziren, euskararen portzentaia izugarri igo zen, parte hartzearen ere baita, baina momentu batean muga batekin topatu ziren eta konturatu ziren aurrera eman beharreko hurrengo pausua izan barzela begiraleak ere profesionalizatzea. Begiraleak kontratatuak izaterakoan, gauza asko albidetzen ditu baina beraien artean, egonkortasun bat egotea, izatea urtero begirale berriak sartzea baizik eta zu formakuntza bat ematen diozu begirale bateri, eta hurrengo 2 urteetan, 4-5 urteetan, hor jarraitzen baldin badu, formakuntza hori areagotu daiteke eta hori nabaritzen da saioen kalitatean. Bestalde baita, bere egoera duintzen duzu, baina baita, garrantzitsuena dela, exigitu diezaiokezu zerbait. Orduan hasi ziren baita begiralei, exigitzen kirol formakuntza bat edukitzea, eta euskaldunak eta euskalzaleak izatea. Hau izan da, eman den azken urratsa, eta honek nabaria ditu du, gaur egun Oarsoaldean eskola 100% euskalduna dela, saioetako eta bai larun batetako topaketak kalitate oso honekoak direla, eta hau bermaturikan dagoenean laguntzen diguna da beste balio batzuk laguntzeko aukera. Kiroltasuna, genero berdintasuna, sortu dire programak, desplazamendu berdearen inguruko programak sortu dira, larun batetan ez kotxez joateko 4 herrietan zehar mugitzen direnez, kotxe hartu beharrean, patinetean, txirrindan, nolako programa dago martxan, arbitraje txukunaren inguruko beste programa bat baita dago, Oarsoaldean, arbitro batek ez du falta pitatzen. Baizik eta falta pitatzen du, eta adierazten dio aurrari zer den egin duena, segatik pitatu dion. Olako gauzak ematen dute balioestatzen dute indarra ematen diote egoerari. Orduan, garrantzia eman dagoen estruktura indartsu honeri, azkenean Pasaian dago koordinatzaile bat, Leson dago koordinatzaile bat, Oiartzunen beste bat, eta Errenderin 3 koordinatzaile daude. Gehi, 4 teknikariak oso implikaturikan daude eskola kirolean, eta ikastetxe guztietako, 11 ikastetxeetako
Eskola kiroleko arduraduna ere oso implikaturik dago. Honek gauzatzen digu, iaz arte, 1.200 haur inguru mugitzen ditugula larun batero, 4 herrietan zehar, programan probatzen dituzte 3 kirol nagusiak, baino urte bakoitzean, Benjamineko urte bakoitzean eta Lebineko urte bakoitzean, 7 kirol desberdin probatzen dituzte. Orduan, 4 urteko programa bukatzen dutenean, aurrak ateatzen dire bere garapen motor orokorrarekin, eta baino gainera aberastasun kirolanistasunarekin. Eta ezagutza horrekin. Orduan, eta honek ere estruktura indartsu honek ere albidetu digu, adibidez aurten egoera oso zaila izan da, asko kostatu zaigu aurrera egitea, baina urritikan orain arte, Oarsoaldean ez da eskola kirola gelditu. Naiz eta gorrian sartu, programa desberdinak egin dira, eta mordu desberdinetan planteatu da, baina lortu dugu eskola kirolaz gelditzea, lehentasuna ematen bai diogu, aurraren garapen horreri, eta aurrak daukan garrantziari. Eta besterik gabe, arma sartzen dut, eta Iban eri. Egun ondenoi. Usulugo kasuan behintzat, ikastetxe bakarra gea, herrin bertan, kaskuan bertan, geodakau 2 auzotan eskola txikik, bai zubietan eta beste aginean. Bai, orduan, gure aldaketa hasi genuen 2018 ikasturtean, baina aurretikan ja keska bat zegoen eta aldaketa bat egiteko asmoakin, baina igual gehienei pasako zeigun bezala, pasako zeizuen bezala, nondik hasi ez? Bai, aldaketa nahi deu, baina gu pixkat aurkitu ginean, ni bere garaien ezitzailean egon eta koordinatzaile, eta esatezu bai eraldaketa, baina nondik hastegea, nondik ze pausu eman, ez? Pixkat esplikatuko izuet guk behintzat, hasieran keska bat praktekatu genuen, herri txikia da, orduan gorputz hezkuntzako irakasleekin, eletxeko irakasleekin, eta lan talde bat sortu genuen. Pentsatu genuen, guazen pixkat, elkarre zaute ginean, guazen lan talde bat sortzea, esan dizuten bezala, ni eskola kirolek koordinatzaile bezala, gorpuntz hezkuntzako irakasle, eletxeko irakasle, eta gero, aditu talde bat, egon zan gurekin, non generoan, inklusiboan, aixialdian adituak zianak. Gu pixkat kirol munduko ginean, aldaketaren beharra ikuste genuen, adar bat, bide bat geben eukalako bakarrik, lehen aipatu dan bezala, kirola, eta gero, beste esparru ezberdinak ez genituen ikuitzen, eta garrantzitsu iruditzen esparru horiek ikuitzea. Orduan, baina, pixkat ez genuen gai hoik guk oso ondo kontrolatzen. Orduan, aditu talde hori oso ondo etorri zitzaigun, biltzeko eta esparru ezberdin hoik, nola genukan jorratzia. Pausoi hasi ginen biltzen, gure artean sakontzen, eta, lan talde horrekin diagnostiko bat burute genuen, non ikuste genuen LH bat 6, izugarriko parte hartzea handia zeon, LH batetik 6ra, baina kontuatu ginen DBH-etik aurrea, irtera zegoen kirol federatua bakarrik, kirolak, ez zegoen beste irteraik parte hartzailea jeitsi ditezala, de infantietan. Eta kadetetik aurrea zer esanik ez, jeitxira nabarmena. Orduan guk esaten, adarroi badaukagu, guazen beste irtenbide ematea, jardura fisikoa adin hortan aukera emateko. Orduan, betik hasi ginen, emateko betik hasi behar dugu. Bildu ginen, egin genuen, gure diagnostikoa, antolaketa berria diseinatu genuen, eta antolaketa berri hori diseinatu ondoren, dirua behar da, eta gauza asko orduan, udala egon ginen, udalai aurkeztu genion proiektua, udala guztiz ados, aurre jarraitu genuen, geoherriai aurkeztu genion proiektua, eta, pixkanaka juntzan aurreaka, ez? Eskaintza egin genuen, eta, eskaintza egitakoan, guk pixkat, orain arte egin deuna da, LH bat 4, eskaintza aldaketa hoi. Gure asmoa da, aldaketa jarraitzen jutia, adinez gora, baina betik hasi ginen, guk LH bat 2
gure eskaintza zen jolasesi moduan, baina eletxe irula hau pixkat bideratzen zen, kirol eskaintza bezala, kirolak. Orduan, gu pixkat hasi ginean, ja zea eginda, antolaketa berria diseinauta pixkat, aipatuko izuet, antolaketa aldaketa izan zuen gehien bat. Guk gehien bat eskaintze genuen dena kiroldegian, dena itxita, kirola aipatuta bezala, eta aldaketa nabarmenak pixkat, sartu genituen, kalea, aixialdia, natura, gorputza diespena, autokudaketa, adin asketak, lehen egiten genuen elatxe batekoakin, bikoakin, irukoakin, laukoakin, orain ez, orain bai, egiten ditugu adinekoakin, baina batzutan adin asketak sartzen ditugu, eta ziurgabetasuna, esparru asko, lehen ez genituenak ikuitzen, eta guain pixkaneka zigenak sartzen, eta pixkat aipatu dizuten bezala, esparru horiek ez genituen kontrolatzen, eta sartu ditugunak. Kontratazioak, bai, geneuzkan kontratatuta, baina pixkat kirol munduko ezitzaileak. Orduan, pixkan nahi genuen, denetikan euki. Kirolean, aixialdian, eta, pixkat euki aldan, zabalena, kontratatuta aldan ezitzaile gehienak. Kontratazioa egiten duena da, pixkat, Noaua kulturel kartean bitartez, orduan horrek bideratzitu kontratuak, eta mai tekniko bat sortu genuen de bai, lehen ez zegoena, non, dago Noaua kulturel kartea, ikastola, udala, eta hor, hartzeitugu erabaki ezberdinak. Kontratazioak, diru laguntzak, aurrekontuk, ezitzegile kopuruak, eta bar. Eta pixkat hoxe, hola gure aldaketa, aipatu du, pixkat gu eletxe batetik laura zige aldaketa egiten, gure asmoa da pixkat, debatxe bat, bi, hiru, lau, pixkat, kirolaraz aparte, eskaintza jarduera fisiko iteko aukera ezberdina ematea. Mila esker. Eskerrik asko laboi, denbora hauetan zuen herriko kokapen hau egiteagatik. Guk badauzkagu prestatuta galdera batzuk, baina nahiko genuke zuek ere parte hartzea, eta norbaitek zerbait galdetu nahiko balie hemen gaur dauzkagula, aprobetxatu eta lasai asko eskatu hitza, bale? Bestela, bani hasiko naiz. Iban, zurekin igual hasiko naiz, eta kokatu duzu Usurbilgo eraldaketa, baina pixkat igual interesgarria iruditzen zaigu zergatia, zergatik ukurritzen zaizue, eskola kirola aldatu behar dela, Usurbilen adibidez, kirolaren ordez, jolas librea sartzerainoko olako aldaketa bat egiterako, zergatia. Pixkat aipatu lehen, ikuste genuen perfil bat bakarrei eskaintze geniola, eta gabezi bat zehola hor, ez geniola beste perfilako aurrei eskaintzen, eta beharrezko ikuste genuen, da gero da ikuste genuen, zu aipatuzun bezala, jolas librea sartu dugu, pixkat, beti bideratu iten dugu, aurrai bideratzen dizkio saioak, eta, pixkat, garrantzia iruditzen zaigu, oraindik ez dugu jorratu asko, baina, sartu ditugu, harrera egiten dugu, pasa dugu, ordu bete egiteaz, 2 orduko saioak sartu ditugu, ordu betekin etzigun ematen denbora, joan behar badugu naturaz gozatzea, edo kalea, etzun ematen iritsi, eta oso murritzak zen. Orduan 2 ordutako saio horrekin, margen bat ematen dizu. 2 orduko hortan, lehenengo 30 minutu, dia jolas librea, usten dio aurrei libre, batzutan materialakin, beste batzutan materiala gabe, eta, pixkat nahi dugu gehiago jorratu, baina, pitxen momentuz, hori egiten dugu. Gero saioa ematen dugu, eta bukaeran beti bai ematen dio protagonismoa aurrai bere eritzia jasoz. Somos Juntzaiol, somos Ibilidan,
ondo gaizki, eta, bueno, aurrai ebai, aurren eritzia hartuz, ez? Iruditzen zaigulako garrantzizkoa dela. Vale. Bueno, berai galdetu diot, baina norbaitek zerbait gehitu nahi badezue, lasai asko, Bueno, Isma, zuk zure hitzartzean aipatu ezu, eraldaketa prozesu honetan inorretzela soberan egon, eta pixkat igual nahiko genuke sakontzea, oinatiko eraldaketan nortzuk izan zineten parte hartzaile nagusiak, eta pixkat nork eraman zuen lidergo hori. Pixkat eraldaketa abiatu nahi duten herriek ere, jakin dezaten, nondik eta zeinekin abiatu behar duten. Vale, bueno, gure kasuan, nik ustot gidaritza edo, bueno, lidergo hori pixka bat partekatua izan dela, ez da? Alde batetik, lehengo udaberri txapelketa hori, gero eskola kirola bilakatu zana, eraldaketa prozesu honen aurretik zeuen geldi. Hau da, eukan beti hobekuntzarako joera bat eta aldaketak egiteko joera bat, ez? Aniztasuneruntz eta berdintasuneruntz eta hitzarmenak talde eragile ezberdinekin egiten eta bar, ez? Baina egisa da, ez dela ikastetxetetik bakarri sortudan zerbait, baizik eta udalak berak beukala baita hor bere kirol plan bat egiteko bihar bat, eta uste herrixak eukala biharra, ikastetxetan bezeuen kirol planik, oinatiko eskola kirola bezeukan olako kirol plan garbirik, eta herrixan falta zan, ez da, oinatik mailan. Orduan alde batetik ikastetxeak eta eskola kirola bera, bere kirol koordinatzaien bitartez eta bai, noski udala, kirol plan horren bitartez, eta gero baita, gure kasuan lehen esan du moduan, badau Aloña Mendi kirol elkartia, 16 sail ezberdin dituna, eta gero bere inguruan igual Tatarraz patin elkartia, edo, ez dakit, Irasan antzerki eskolak, eta bueno, badauz beste eragile ezberdin pila bat, ez da. Orduan, batez be gure kasuan, 3 eragile horrek izan zian, udaletxea, ikastetxea beraiek, eskola kirola, eta Aloña Mendi, pizkatxo bat, bere sail ezberdinen bitartez, pixka bat saltza hontan sartu zan, ez da. Beraz, gidaritza edo lidergo garbi bat baino, ekigun nora jo, gutxi gora bera, eta lehen esan dugun, ez da, zailtasun, sinergia horre bilatu behar ziala, ez da. Eta unik guztot, gure ereduaren, jarrakazta ez da esango, baina gure ereduaren pixka batxoa bilakaera honetan, inorrez dauela soberan, eta 3 pixkatxo bat talde honek izan diela indartsuenak edo garrantzitsuenak, baina beste batzuk atzetik laguntzeko preste ondia eta egongo dira. Eta gu pizkatxo bat bide hori zabaltzera goiaz, ez? Sanda, gu beti aipatzen dugu herri hezitzailean 3 hankak diela oinarrizkoak eta justo zuk 3 aipatu dituzu, ezta? Komunitate hori osatzen duten udala, ikastetxeak eta herrigintzako eragileak. Ez dakizuen kasuan ere hola izan zen, ala... Eragileak agian berdinak dira, bakoitzak eraman duen pisu agian desberdina, ez? Adibidez, Oarsoaldean, 4 teknikariek eskola kirolarekin, bai Pasaia, Lezo, Errenderia eta Oiartzungo teknikariek eskola kirolekin daukaten nola involukratzen diren eskola kirolarekin asko laguntzen du gauza guztiak aurrera eramateko orduan. Bertan dauden koordinatzaileak ere indar asko egiten dute, baina indarra goitikan etorri da Oarsoaldearen kasuan, teknikarien aldetikan. Gero, aurrera paso emateko orduan denak parte hartu behar dute, baina adibidez Oarsoaldean hori oso nabarmena da. Bueno, egia da Hernanin ikastetxek daukatela garrantzia gehien, koordinatzaile bat dago ikastetxe bakoitzean, eta gero 2 ikastetxe txiki daude, Txirrita eta Imakuladak, eta horiek ez daukate koordinatzaileak guk hartzen ditugu beraien aurrak parte hartu nahi baldin badute. Eta bai udalak bai dauka garrantzia, baina gelditzen da bigarren plano batean. Azken finak bere uste dute ikastetxek eduki behar degula garrantzia, guk aportatzen ditugu gure ideia, gure proposamen guztiak, eta normalean bere gurekin ados egoten dira, eta gure apoiatzen gaituzte, baina aurrera egiteko pauso guztiak ikastetxeak markatzen ditugu. Ez, nik aipatu dut leheno, pixkat,
sortu genuen mai teknikoa, hor pitxa da hola, denetik ikastola, udala, Noaua kultura elkartea, eta, denen artean behintzat, biltzegea hor, eta hartzeitu dugu erabakiak. Egia esan, dena profesionalizauta dazkau, ezitzailetik, labur ezitzailetik sortzira pasa genean, da horrek suposatzen duen gastua, kuotaz profesionalizatzeko kuotekin ez da iristen, orduan hor udalan laguntza beharrezko izatea, eta gure aldetik hortan udala bat dago da indarroi egiten du lagunduz ekonomikoki. Bale. June, urrengo galdera zuentzat, zezuek, urte asko daramatzazue, prozesu luzea da, eta pixkat zer da atera dezuen ikasketa nagusia, eta zein esango zenuke izan diela zailtasun, gainditu behar izan dituzen zailtasun nagusia baitare. Zailtasun nahi dagokienez, agian profesionalizazio bide hontan pausu bakoitza emateko dirua sartu behar da, finantzazio bat behar da, eta hori ez da erresa kasu guztietan, ez? Eskola kirolea datorren dirua dator bai aurre kobratzen zaien kuotatikan eta ikastetxetatikan, aldunditikan eta udaletxetikan. Batzuk ezin dira mugitu, orduan udaletxeak horre egin behar duen lana handia da, ez? Eta hori zailtasun bat izan da, eta bai dagia prozesu guztia orokorrean kontatu dizuedala, baina herrialde bakoitzean pausuak abiadura batean eman dira. Batzuetan agian erresagoa izan da finantzazio hori lortzea eta pausu horiek ematea, beste batzuetan polikiago joan dira, naiz eta lauak elkarrekin lan egin. Beste zailtasun bat baita da, 11 ikastetxe daude egun oarsoaldean, eta 11 iritzi desberdin. Orduan, mailan elkartzen gera denak, eta denak norabide berdinean goaz, baina bakoitza ikuspuntu ezberdin badugu. Orduan, hori dena bateratzea eta bultzatzea ere ez da erresa. Baina, zailtasun guztietatik ere ikasi da, eta egun dugun struktura guzti hori esker da. Horrendik ere jarraitzen dugu aurrera, eta dauzkagun utxuneak aurrera egiten. Guk zailtasunak, laguntza guzti zeuki dugu udalaldetik. Piskat bai euki dugu, lehen batek aipatu duen bezala gurasoak ez. Kontrako korronte bat euki genuen, horrelako aldaketa egin da, izan zen aldaketa potentia, ez? Hortik, ematetik gauz bat bakarra, hoi dena sartzia, piskat ontzan guraso aldetik, etzuetan ondo ikusten, piskat behien filosofien etzan sartzen, kirolaz bestalde, holako aipatu ditudan gauzak sartzea. Orduan, piskat zailtasunak, esatearren, eritzi ezberdinak, edo, ekuen ditun, da, piskat badago hor, saiatzekea, denon aldik eta denon artian, gurasoek bai nahi du parte hartu, ez deta ipatu, mai teknikoan dago guraso bat, baina nahi du sartu, horregat izixe gurasoak, ikastetxe ezberdinetik, bai budarri ikastolako guraso bat, eta aipatutako auzo ezberdinetako, zubieta eta gineko eskola txikiko gurasoak bai, mai tekniko hortan. Orduan, gurasoen presentzia honez, behaien keskak eta erraxo iriste zaizkigu, ez, guraso batek beste gurasoen iritzik jasotzeko, eta hola behintzat denon artian, baretzi ezberdinekin, aldan eredu honena emateko. Azkenan esan dugu, ez, eraldaketa hauek, korronte hegemoniko garrantzitsu baten aurka doazen enean, paraleloki lan pedagogiko handia egin beharra egoten dela, ezta? Bai, ados hor esan danakin, gure kasuan be, pizkatxo bat, prozesu luzia da, eta prozesu luze honetan, zailtasunak, eta bidian, momentu batzutan pizkat zailtasun horreiri aurriteko be, erronka bat izaten da, ezta? Gure kasuan, udaletxea
kirol elkartia, neko potentia, eta ikastetxeak geuzen, ez da, orduan, hasi ginenean pizkatxo bat, eskola kiroleko plan hori erredaktatzen, hor ikusten hemen kasu batzuetan, lehenengo eta behin helburuak finkatzea zen, ez da, zer nahi dugu egin, hemendik aurrera. Eraldatu bai, baina zertarako eta noruntz, ez? Eta hor adibidez, eragile batzuekin, kasu batzuetan, ikastetxeok geukan pizkatxo bat, helburu ezberdinak edo behintzat ez guztiz bateragarriak, ez? Kasu batzuetan adibidez klubarekin gertatzen zen hori, ez? Bai, hau ondo da, baina noraino, ez? Ordan, helburu horreitan pizkatxoat, helburu markatze horretan eta zailtasun hori kasu batzuetan gertatu zen. Beste atal garrantzitsu bat, eta gaur egun gero eta gehiago da, komunikazioa. Komunikazioa arlo ezberdinetan, lehen aipatuan bezala, ez da? Komunikazioa ikastetxe bakoitzean, eta ikastetxe bakoitzean lehen esan dugu moan, gure kasuan hiru ikastetxe ezberdin ginen, eta ikastetxe bakoitzean pizkatxo bat hau komunikatu zanean, horrelako galdera sortu zian, ez? Zergatik eskola kirola egin behar dau, benetan futbola, eskubaloia edo pelota egitea nahi baldin badau, ez? Eta, hor pixka bat, buelte mutezatzu tortilla horri, ez? Eta horrelako disidentziarik ez dut esango, baina konbentzitu biharreko pizkatxo bat momentuak izan zian, ez da? Nik uste gero behin praktikan jarri danean, eta martxan jarri danean, eta ikusten danean zer dan, hor pizkaia kontzientzia hartzen daue bai, ez? Gurasoak, elkartiak, kasu honetan Aloña Mendizak, eta ez da, bide hau, beti ongo dia momentu batzuk gale, zadostasuna dauzenak, baina, bide hortan goiaz, ez? Eta lehen beti aipatu duguna, gure kasuan behin bagabitz, eragile ezberdinekin, beti elkarlanean. Zailtasun horrei, pizkatxo bat, ez izan deixen, pizka muga edo oztopo, ez da? Bale, gure kasuan, Hernanita Astigarraga proiektu bateratua hasi ginenetik, egia da bi herri ezberdin gerala, Astigarragak ikastetxe bakarra dauka, baina Hernanin ikastetxe nagusiak 3 dira, Langile, Urumea eta Elizatxo, eta hor azkenean errealitate ezberdinak daude. Eta Junek aipatu duen bezala, ikastetxe bakoitzean iritzi ezberdinak daude, nahiz eta filosofia berdina eta pentsaera berdina dauzkagun, azkenean bideak ezberdinak dira, eta batzuetan lan gehiago kostatzen du aurrera egitea, nahiz eta bide berdinetaik jarraitu nahi izatea denak, baina egia da gutxinaka lortzen ari gerala nahi deguna, eta momentuz nahiko pozik gaudela denok. Bale, eta, nire partetik laugarren galdera, gero ja zuen txanda. Olaia zuretzat, denontzat, gero. Zein esango zenukete izan dela oain arteko lorpenik handiena? Gure ustez lorpenik handienak bi izan dira, alde batetik, aurrei aukeratzeko aukera hori ematea, 3. eta 4. mailan iruditzen zaizkigu pixka txikia direla, baina bai 5. eta 6. mailakoei, bik programa eskaintzean, aukeratzeko aukera hori badaukate. Eta gero bestetik, Zurrunbilo programa adibidez, emate dizkiegu 3 jarduera ezberdinen artean aukeratzeko aukera hori ere. Orduan, behintzat aurrak ere protagonista izatea beraien programaren barruan. Eta gero bestetik, pixka bate Ibanek aipatu duen bezala, gu ere saiatzen ari gera instalazioetatik ateratzea, eta herrian dauden txoko, parke eta beste instalazioetan parte hartzea gure ekintzak. Orduan, txoko berriak ezagutzeko, eta gehien bate bai, herrira pixka bat ikusgarri egiteko. Eta horren arira adibide batzuk, lehen urtean antolatu genuen, zirko tailerra antolatu genuen, Atsegindegi plazan, herrian dagoen, zentroan dagoen plaza bat, ikastetxe guztiak elkartu genitun elkarrekin, eta musikaz girotuta goizpolita pasa genuen. Hala ere, ezan izan larunbateko jardunaldia bakarrik, astean zehar, 2 astetan, jorratu zuten zirkoare baita. Orduan, tailerrak egin genituen, eta materiala ezberdina eman genien, eta behintzat, 2 astez lantzeko aukera ere eukizuten.
Beste adibide bat, herrian zehar ere antolatu izan dugu altxorraren bila jolasa, eta pistak jartzen ditugu parke ezberdinetan, eta beraiek ere taldeka osatzen dute jolas hau. Eta, azkenik beste adibide bat, triatloia ere antolatzen dugu urtero, eta, aurrak hasten dira igerilekuan igeri egiten dute, gero bizikletan buelta baten baten dute herriko bidegorritik, eta gero azkenik korrika egiten dute atletismoko pistan, ibilbide bat. Eta, pixka bat ikusgarri egiteko azkenean, herrian zer egiten dugun. Ziko izugu denbora gehiago. Oarsoaldean agian lorpenik esanguratsuena da aste buruan zeharretako saioetako kalitatea, nabaritzen da aurrei askoz ere egokitutakoak dauden saioak direla, jokoen bidez eginak, ez direla ematen lehen komentatu zutena entrenamenduan bankilloan zegoela aur bat zai, ez? Holako egoerak jada ez dire ematen eta hori oso nabaria da. Aurrari zuzendurikako jarduera dela eta oso ondo egokitua. Gainera, niretzako ere 3 kirol nagusiak lantzeaz gain, urtero 7 modalidade ezberdin probatzeak, aurrari ematen dion aberastasuna ere oso esanguratsua da. Parte hartzea hain altua izatea eta gehien bat nesken 100% ere ia 35era edo pixka bat gehiago igo da. Datu guzti horiek oso esanguratsuak dira eta lorpen handia adierazten dute, ez? Eta gero, maila egotea handaukagun lan maila edo egitura hain indartsua izatea ere izugarri laguntzen duela gauzak aurrera eramateko orduan. Horiek uste direla Oarsoaldeko punto fuertenak bezala. Guria behintzat, asteko saioan, saioak, pixka aberastu induela, aurreko lehenen baten genuen konparatuz. Aipatu guk, famili plana ditzen dio, ez? Famili planakin hasi ginean, aste burutan, LH bat lau eskaintzen hasi ginean, eta, famili plana egiten genuen, pixkat ikuste genuen, herriko eragile eta ospakizun ezberdinekin ez genukala loturaik. Gu eskola kirola, eskaintzen bate genuen, baina herriakiko ez genukan loturaik. Orduan pixkat sortu genuen famili plana, eta egiten duena da, urtean zer herrieko eragile ezberdineko erle eguna, handatza eguna, inauteria daiala, pixkat lotura bat egin genuen, eta egiten genuen adibidez, urte bat egin genuen erle eguna, estilekin da, orduan, erlez mozorrotu ginean, eta nahi genuen pixkat familian gurasoen parte hartzea, ez? Gurasoak bai barne izan. Nola, sortu genuen, ingenuen eskutak eta jolas bat, gurasoak parte hartuz. Gurasoak parte hartuz, erlegunean, orduan, herriko ospakizun hortan parte hartzen duzu, gurasoak parte hartzen du, eta, pixka ja lotura bat badago, ez? Eta, bai pixka kostatzen segula guraso bezala, ez? Eskutaketetan, o dantzan, ez? Mundualdia da hau zurbilen, nazi ezberdinetako kultura, ze kultura, ez? Orduan, dantza ezberdinak egin genitun, eta, aurra zein guraso, dantzan, ez? Gure burroka hori da, bakizue, kostatzen nahi zeigu, gurasoen parte hartze hori aurrekin, hasi da, pixkat, kostatzen zeigu, ez, guraso bat dantzan hastia, ez, baina, aberatxe iriste zeigu, ordu, pixkat, hori famili plana aipatu guk, hori aurra eta dula. Espero lorpen handizenak etorteko dauzenak izatea, ez da? Hala eta be, nik uste dut, eraldaketa prozesua hasi ginenetik ikusi ditugula lorpen batzuk, ez da? Maila batian behintzat.
Nik uste dut gure kasuan importante izan dela pixkat ikaslia erdigunera ekartzea, ezta? Eta eragile ezberdinekin hori gabitz saiaketan, eta nik uste dut bidian lortzen goia zen zerbait dela, ezta? Pizkatxoa bere beharretara egokitu, ezta? Bera ekarri zentrora, ez kirola edo beste edo zer kontu ezek, eta bera ekarri eta pizkatxo bat hortik gero norabide ezberdinak hartu, ezta? Gure kasuan, astian ziarreko partaidetza bajua zen, eta astebukarakoa izugarri xa. Eta, bueno, astebukan egual 180 gauzen, baina astian zer 120 eskasi iristen zen, ezta. Gure kasuan gorakada nabarmena hori garri da, ezta. Astian ziarreko eta astebukarako loturak, hasiera baten geukan bilurra, horrek ez dago ekarriko astebukaerako beherakada edo jeitsiera bat, ez? Eta kontrakoa izan da, ezta, astian ziarrekoa ikaragarriko da. Gure kasuan, eraldaketan aurretik, emakumezko eta gizonezkoen mutiletan esken arteko proportzio ratioa handiko antzerakoa zen. Beraz, ja hor, bueno, zerbait aurretik egin ja, ezta. Gehixau, gure kasuan aurten jolase ziren gorakada. Lehenengo eta bigarren mailan lehen bagenituen aur kopuru bat, baina aurten ikaragarria zira. Gisa da, justo gure herri izan, igerilekoa berrizten eta obran eta ari dialat, igual ikasta horrei ez dia egon eta bar. Baina, bueno, ditxosozko COVID honek ekarri oskun gauza bat bebada beste gauza batzu bilatzia, ez da? Eta guraso horrek bilatu hori. Gure kasuan, espazio ezberdinak erabiltzen hasi gara, eta oinatik alde hortatik natura ingurunetik badako, eskaintza badako, eta lehen kirolde gizan zentratzen ginean horretan, gaur egun ikastetxetara zabaldu dugu pizkatxo eskaintza hori, eta lehenengo bigarren mailan jolas ezin asko nabaritu da pizkatxo bat hobekuntza edo parte hartze igoera hori, ez da. Anistasuna bai, gero eta kirol eta jarduera fisiko aktibidade gehiago egiten dira. Ez da, garai batean oso mugatuta geuzen oinara urte batzuk, ez betikoa, ez? Eskubaloia, kirola, pelota, bakoitza herri bakoitzen injarra da koño horretara, ez da. Eta hor lehen aipatu dana, ez da, berdina zirkua edo herri kirolak, ero duatloiak, edo, bueno, mila kontu, ez da. Beste kontu oso garrantzitsua gure kasuan da, nik uste dut, saria asko edatu dela, ez da. Lehen baginan ikastetxetako koordinatzaile bakoitza, eta pizkatxo bat personalizatua gaina ziren, izen da bizenekin, eta gaur egun hori, nahiz da guk erreferente izaten jarraitzen dugun usteot, asko zabaldu da sare hori. Hitzarmenen bitartez, ez bakarrik udala eta Aloña Mendilen aipatu bezala, baizik eta jo badaku, ez dakit oinatin trauti elkartia dau, ez dakit antzerki taldiak, pizkatxo bat zabaldu ino, ezta. Eta sare horrek dakar, pizkatxo bat, gero eta jente gehiago murgiltzea proiektu hortan, ez. Beste alde batetik, gure kasuan babesliak, nigo oinatik itinator, debago jenian kokatzen gara, eta niko izaera industriala eta kooperatiboa, igual esango neke badauela, eta hor babesleak, bila, lan handixea inja, pizkatxo babesle horien gana jotzen, ez? Eta beraien erantzuna oso positiboa izan da, ezta. Horrek zer dakar, alde batetik babes ekonomiko bat, dudarik ez, eta beste alde batetik egonkortasun bat bebai, ezta. Eta, egonkortasun horretan goiaz, gure programa, poliki-poliki doia, eta justo, pixka pandemia honek mugatzen gaitu, ez da, geldiarazten pixkat. Baina gisa da, babes ekonomikori jasoteaz gain, egonkortasun hori badakotzula, eta beste proiektu berrixeiri ekiteko bidia bebai. Gure garaixan kasu batian adibidez, oinala urte batzuk igual, ez dakit nola esan, neko programa estandarra geukan, ez da? Eta anistasun funtzionala, edo pixka bat, ez? Edo zein konteukan eskamutiko batek, igual bere burua ez egin ikusten hor, ez? Eta arazuetzan bera, noske arazoa gu ginen eskelako eskaintzen bera entzako ez, ez? Eta horrek, baliabide horrek, ekonomiko horrek, ekarri zen da bintzat, eki eta eki taldeak gutxienez eskaintzeko aukera, balorazioekin anistasun funtzionalako ikasleiri, horren arabera eki edo eken sartu, monitoria kontratatu, pixka guzti hori dana, ez da? Eta lehenen aipatu da gauza importante bat, ez da? Emaitza bera baino azkenean ikasketa prozesu hori, ez da? Eta parte hartzailetza hori eta ikusten du pixka bat garrantzia ondixen dakon gauza diala, ez da? Primeran, zabalduko dugu tartea hemen zaudetonak zerbait galdetu nahikoa zenute, edo streaming bidez jarraitzen nahi dienak ere txataren bitartez zerbait galdetu nahiko balute, zuena deitza. Bai, ez nik, eskerrik asko azalpenen guztien gatikan, eta balian jarriko nuk ere bai, hor ez daudenak.
Nik leheno jarri zuet euskalkien mapa, etzan euskalkiena, zan eskola kirola antolaketena, eta justo hemen bestaldean zareten askok, beraiek dauzkaten arribitxi asko ere badauzkazue kontatzeko, esateko eta mahai gainean jartzeko, orduan horiek ez di hemen azalduko igual, baina nik balioan jartzea diputazio bezala. Gero, batzen gaituna edo banatzen gaituna. Mahai gainean jarri dut igual, diputaziotik dagokian enean, zer da laurok batzen zaituzten gauza, nahiz eta bakoitza badirudi zuhaitz berdineko enbor, adar desberdinak izan, baina baduzue laurok gauza komun batzuk. Aipatu dituzue batzuk eta gaina oinarriko filosofiakin bat itzen du eta guk ere jarri dizuegun mahai gainean leno OMSek plantatzen duen sare lana eta beste guztori. Orduan bi ardatz horiek, ez? Koordinazio lanketa horiek, zenbat koordinatzaile minutu dituzuen, jarriko bagenu balantza batean zenbat gastatzen duzuen koordinazioan da zenbat monitoretan, da naiz eta denak profesionalizazio euki, minutu, ordu, euro asko, koordinazioan dijoa eta hori laurok elkartzen zaituztete. Beste eskualde batzuk nahiko lukete baliabide horiek euki eta eukitzea laurok, udalok, zuen udaletxeak ere atzetik eukitzea, beste batzuk ez daukate beste egitura hori. Eta puntu bat, igual, indarrean jarri nahiko nukena, eta leheno da azkar korrika presaka jarri dudan lauki batean, esplikatu nahi nuna, baintxe bertan multikiroleko programazari garela. Eta hor eskola kirolak beste hainbat kontu esaten zuten, eta laurok ere balioan jarri duzue, nolabaiteko oreka, nolabaiteko osagarritasun bat planteatu zuela zuen herrietako kirol klubekin. Hori ere adibidez lauok balioan jartzeko ustu eta badala puntu bat, ez? Zegoen arte beti jarri izan dugu, leheno aipatzen dizuen bi dikotomia horiek txurita beltzaren artean, nola badirudi hemen eztabaida dela, edo eskola kirola edo kirol eskolak. Behar bada igual eztabaida beste estadio bat eraman bar dugu, herri mailara jetxi, ikastetxe mailara jetxi, eta zuek egin duzuen bezala, nolabaiteko pax romana baten izenean, edo nolabaiteko pake baten izenean, bilatzea hildoiek. Eta txapatxoa bukatuko dute bi galdera egiten, bai? Leheno saiatu gara aldunditikan proposamen bat egiten. Orduan, nahiko nukena zan lauok, bakoitzak beretik, eta igual konpromisua larri eskatu gabe, proposamena nola iristen duzuen, ze iritzi dematen dizuen proposamenak, eta nola eragingo lizueken, eta aldundiari zer eskatuko zenioteke. Eskerrik asko. Bueno, konpromisoa bota izu, Nahi dunak bakarrik erantzungo du, Hartu denbora, lasai, ez da presaik. Ez june. Vale, venga. Vale. Bueno, eskerrik asko nahi galderiatik. Nik aldundixari, bueno, ez dut, ainurrin sentitzen, baina igual gertutasun puntu bat, ez? Eta lehen aipatu dozu, ez da, €1.000.000 eta 691.000 euro eta guzti horiek, ez da? Orduan, bueno, hor, inbertsio aldetik eta, bueno, igual badau zer egin, ez da? Nik kasu batzuetan mintzatet, igual egon jala urte batzuetako kontua da, baina igual desagertzar dauen zerbait, baina, bueno, badezpada, ez? Gare batian, gu Gipuzkoako txapelketatara eta joaten ginen, ez da? Eta olaiak aipatu lehen, bueno, beraiek etzela joaten, ez? Gu azkenean erabaki begen, ez? Bueno, kontu ezberdinengatik eta, baina pixka bat, hori alde batera iztea, ez da? Badaki garai batean sortu ziala, ez da? Selekzioak herrixetan herri batzuetan iteko, ez, kontuak, eta, bueno, azkenean ikastetxe bakoitzak jolasten hemen pixka bat, ez, bere kontuz. Gu goinatin adibidez sekulez dugun horrelakorik, sinisten geben bakoitza bere ikastetxean aldala behintzat, parte hartzen hemen, 6. mailan, gu joaten ginean, Gipuzkoako txapelketa horretara, eta azkenean erabaki geben ez joatia arrazoi ezberdinetatik, ez da? Eta, bueno, nik uste txoke egiten dauen gauza batzuekin, adibidez, bere garaixan behintzat, 6. mailan, jatorrian hitzeko oinatiar bat baldin badeuen, euskera maila dela eta urte bat gaztiagoekin sartutako ikasle bat, ez dakit, 2. mailan iriste zen oinatira, poliki urte bat gaztiagoekin edo pixka bat aritzen zen, bere talde egonkorra hori zen, eta 6. mailara iriste zenean, igual ezin hemen parte hartu, suposatzen zalako urte bete, zaharroa zala, eta talde hori hobetzen zuelako, edo ez? Kasu batzuetan baita, beste gehienetan ez. Eta, hori adibide txiki bada, ez da? Baina beste kontu askokin begertatzen zen, ez da? Orduan, beti hitz egiten du hitz ponpoxo honeik, ez? Inklusioa eta guzti honeik, ez? Pizkatxo bat horretan,
orain diok gehiago eraikia, ez da? Bueno, askotan kirol elkarteari eta beiketan xau eta, baina, bueno, geure barnian be, eta seguru oinatiko ereduan badakula horrelako kontraesanak be baita ez, ba, bueno, hori, adibide txiki bat esan da, baina horrelako kontu batzuk eta ba eusen, ez da? Orduan, bueno, erabaki benez joatea, beste modu batera antolatzea, edo baiararekin zerbait egiten astea pentsatzea edo, eta, bueno, pizkatxoa bidia hortik, ez da, ez da esango trabak inbintzen duz, noski guztiz kontrakoa, baina bai kontu batzuk pizkatxo bat zaintzea igual, ez kontu horretan. Eta seguruen ez igual gaindituta dauen zerbait da, ez? Baina, bueno, aprobetxatzen dut pizkatxo bat komentaieko. Venga, Iban, hori deket. Ez, pixkat, aipatu, bota zuen asmoak, edo, pixkat, kirole egokitua, ez, esan deun, aipatu zuen, gu gure aldetik, bai, buruntzaldean egiten deuna da, pixkat, topaketa ezberdinak, lehia utzita, futbolesko baloia, saskiboloia kendu, LH bost zei hain eize, eta egiten deuna da, denak elkartu, bost herri ez, olaia Errani, Astigarraga, Urni eta Lasarte eta Usurbil, guztiek biltzen ditugu, ikasturten zar bost saio egiten ditut, eta herri bakoitzak antolatzen du saio bat. Orduan, guk orain arte antolatu dugu kirol egokituko saio, sentsibilizazio saio bat, egiten dugu saioa, eta oso aberatsa iruditu zaigu inditugun jardunalditan, eta, hori sartu dugu, baina, ikusite zaigu posible dela, aldan enean, gehiago sartzen jutia, eta oso aberatsa izan dela, gure aldetik. Piskat diosunarakin, bai daki eskola kirola oso zentraturik bezala dagoela Benjaminak, Alebinak eta kiroletara. Eta horre ere beste buelta bat eman adin tartea handitu eta ikusi dena garapen bat dela eta dena modu jarrai batean joan barko litzatekela esan duzuten da joko jolas bidez eta beti ere aurra ardatza izan da, prozesu luzeagoa izan barko litzateke edo egokituagoa. Ez bakarrikan zentratua gauden bezala kirolera eta adin talde hoietara. Beste pausu bat izan genitzeke, ez? Denari buelta pixka bat eman eta aurra beste modu batera ikusi, ez? Adina, lehenagotikan jasota, jokoa, jolasa, garapen orokorragoa bilatzen, beti ere bilatzen duguna delako bere onura eta aurrera egin nahi hori, ez? Buelta hori ematea oso interesgarria nire iruditu zait. Ideia hori behintzat egotea, hor, eta, ikusiko. Sanda, zuke bai? Venga. Bale, nik ere bai pixkat horren arira, ikusten dut LH bat eta bi nire bai jolasezi programa egin zenuten, oso polita, oso aberesgarria, gainera adibideak daude, egia esan oso ondo dago, 3. da 4. mailan, multikirolak bultzatzen dezute, guk ere bai, gero 5. da 6. maila iristen direnean, 6. maila gehien bat, errendimenduarekin guk hor nahiko talka egiten dugu, esaten dugu nahiago dugu ez lehiatzea, baina lehia hor dago ere bai, gehien bat futbola, eta guk bai botatzen dugu bai faltan azkenean errendimenduan dauden aurrak eskola kirola egun gutxiagotan egin dezakete. Eta guk azkenean horrekin ez gaude ados. Azkenean beste errendimenduan ez daudenak, beraien adinekoak direnak eta beraien geletan daudenak, ez dira honenak, gainera eskola kirola gehiago egin behar dute, eta horrek bai umei asko afektatzen diela. Eta pixka bat horren arira ikusten dut zuek ere bai, eraldaketa prozesu horretan zaudetela, jolasak eta asko sartzen ari zeatelako, baina guk errendimendu aldetik hor pixka bat sufritzen dugu. Eta bai, gustatuko litzaiguke baita eskola kirola luzatzea DBH mailara. Gehien bat DBH lehenengo mailan eta 2. mailan gelditzen dira askok, hori ez dituzte aukeratzen klubetan, gelditzen dira zintzilik, eta egia da guk Hernani eta Astigarraga mailan aukera batzuk eman nahi dizkiegu, baina klubarekin harremanetan jarri behar gera, bereik ez dituzte taldeak sortzen, aurrak ez erregin gabe gelditzen dira, eta gu ere prozesu horretan gaude, zenbait eskaini nahi diegu,
baina bueno, egia da diputazioan aldetik ere eskola kirola hor bukatzen dela eta aurrak batzutan gelditzen direla ezer egin gabe. Bueno, nik galdera pixkat hori eskola kirolaz hitz egiten dara jogu goizosua eta asko zuen ereduetan asko azaldu duzue koordinatzaien figura eta baina ezitzaileak, ez? Azkenian koordinatzailean eta aurren artean dauzen erdian dauzenak benetan ezitzaileak die eta eurak uren eskuartzean bidez, ez? Guk hemen eraldatzea nahi dugun hori martxan jartzen dauienak, ez? Edo ekintza zuzen horretan dauzienak. Eta hortaz, bai gustoko jaten jakitea zuen proiektuetan hezitzaile horiek aipatu duzue profesionalizaziorazko pausuak eman dituzuela, baina zenbateko denbora bai daukien, ez? Hausnartzeko, konpartitzeko, askotan, bueno, ni aixialditik nator, eta sarri demandatzen duguna da eskuartze zuzenaz gain, ez? Eskuartze zuzen horrein, prestaketa, ebaluazio, jarraipen, familiekin egon, hezitzaileak eurak formatu, ez? Aipatzen dugun balio horreitan estea, jendarte hontan ez da horren erreza, ez? Gu geu eraldatu beharra daukogu pertsona moduan. Hortaz, horretarako zenbateko baliabideak dituzuen eta zenbateko esfortzua itxendan, ez? Bueno, koordinazioa ezinbestekoa da, baina hezitzaileak bai denbora behar dauiela iruditzen jat. Horren inguruan zuen programetan zenbateko eskaintza dukotzuen? Bueno, Usulugo kasuan ari bidez, bai, zuk aipatuzun bezala igual saio zuzenak, ez, bai saio zuzenak, baina gero gero prestaketak, bilerak eta hausnarketak egiteko, Usulien aldetik oso ondo dago biderauta, kontratatuta daude, eta kontutan hartzen dira gauz horiek, orduan ez da saio zuzenan kontratazio bakarrik, prestakuntza, bilerak, eta bar, kontutan hartzen dira eta alde hortatik, horresuposatzen du ordu gehiago kontratatzea, eta bar, baina lehena epatu bezala, udalak esfortzu handi egiteu, ados dago guztiz, eta guk alde hortatik suertiak hau. Eta hori da, pixka desitzaile titula duena dia, OIBF, magisteritza, edo aixialditik datostenak, eta orduan, zuk esan duzun, ezitzailean garrantzia badauka, eta guk gure aldetik bintzat, guk dazkaun ezitzaileekin, suerte handiak gaur. Oharso aldean, lehen esan bezala, dene daukate kirol prestaketa bat, izan daiteke minimoa, modulokoak edo aldundiko formakuntza egindakoa, magisteritzakoak, IBF-ko jendea gor lanean baita. Hortaz gain, ikasturte guztian zehar, koordinatzaileek ematen dizkigu formakuntza bereziak beraiei baliabideak emateko edo beraiek eskatzen dizkiguten gauzak landu ahal izateko, formakuntzak egiten ditugu begiralekin. Eta bestalde, astero, beraien kontratuen barnean, badaukate ordu bat edo ordu gehiago, prestaketa lana burutzeko. Bilera bat ere egiten da ikastetxo guztietako koordinatzaileek, errenderin, daude oraintxe bertan, 6 ikastetxe martxan. Koordinatzaile bakoitzak 2 ikastetxe darama. Astero, koordinatzaileak geratzen da ikastetxeko begiraleekin, behar duten saioak prestatzeko, larunbatetako jardunaldiak antolatzeko, eta hori astero egiten den gauza bada. Eta hori beraien kontratuaren barnean sarturik dago. Daude begirale asko, 2 talde entrenatzen dituztenak, orduan daukate. Astean zehar 4 ordu entrenamendurako, beste ordu bat saioak prestatzeko, gehi asteburutako saioetan parte hartzeko. Orduan kontratuan hori dena barneraturik dago.
Bueno, gure kasuan be, formazioak eta bai, lehen esan dugun pizkatxo ikuspegi zabal hori edo eremu hori pizkatxo bat zabaltzen hasita, formazioatara bai etortzen dira monitorea, gure kasuan aurten okeres bana 12 bat monitore, dozena bat monitore dauz. Atzo bertan arratzaldean genero formazioa izan geben, baso formakuntzarako be itzordua daku, martxoa 5ko astebukara horretan uste dut, eta horretan monitoreak guztietan parte hartzen dago, ezta. Gure kasuan koordinatzaile pedagogikoaren bitartez pizkatxo bat mugitzen da guzti hori dana, epatu duzuen moduan dana kontratua dakoi, monitore guztiak. Gure kasuan martxoak 13 konfinantu dituztela eta maiatza bukaera arte eta be etzian ertera joan eta zebez, hau da plantillan izan genituen eta beste lan mota ezberdinak eta egiten, ebaluazioak prestatzen, ikaslei inkestak pizkatxo bat gertatzen, lehen ez du epatu baina erdigunera ekartzeko, ikasleak erdigunera ekartzeko horretan, beraiei begaldetu behar xau, ez da, askotan galdetzen dugu, inungo eragile guztia, gurasuak eta askotan azketan xaku ikaslea bera, ez da. Eta, bueno, pizkat hortan aritu zian, ez da, ez bakarrik klasiak emuten gertatzen baizik, eta baita beste ikuspegi batzuk, pizkatxo batzuk jorratzen, ez. Oin erdigeldi egon garen tarte honetan be, eguen asmoa, bereiak, bueno, geokatxin antzerako, edo, pizkatxo bat herri xantziar eta, antzerako zerbait montatzen, altxorren bilako kontuak, eta bar, ez da. Eta gero materialakin berdin, ez da, dituzten biharrak, ero danadalakoak, guri galdetu, kasu honetan koordinatzaile pedagogikoari, eta horren arabera, materiala eskatu behar baldima da, eta, kasu horretan beraien parte hartzea badau. Kontratupean dauz, eta, edo IBEFA ikasten, edo ikasitza, edo magisteritza ikasten ikasitza dauzenak eta dira, gaztiak, egisa da, 19, 20, 22, 23, 24 urte, normalian, eta, aurten gainera eskaketan xauga gauza asko, ez da. Oso gaztia dira, formakuntza prozesu baten dauz, eta, zeinaka, kontaktu barik, izan material barik, edo materiala garbitu eta orduan, beraie beneko lan, ez da. Toka usatea aurten dano iri, baina guztu bereziki beraie, ez da. Hasi, noiz hasi, gelditu, berriro gaikin, ez. Gure realidadea, gu borrokatzen ari gara zuek esaten dezutenarekin, gureak bakarrik kobratzen dute saioa, eskaintzen duten saioaren araberakoa. Normalean izaten da astelenetik ostegunera ordu bete, eta gero, larun batetan oain ezin dara eskaini, baina, larun batetan 2 orduz. Orduan, saioa koordinatzaileak prestatzen ditugu, formazioak eta guk ematen dizkiegu, biletaren parte hartzen dute, baina hori momentuz ezin diegu ordaindu. Halare ikastetxeek hori borrokatu nahi dugu, udalarekin elkarlanean gaude, baina egia da gure diru laguntzak bakarrik etortzen direla ikasleen kuotetatik, udaletxeak jartzen duen aportaziotik eta diputaziotik, ez daukagu ez enpresa pribaturik ez ezerrez, orduan egia da ikastetxe guztientzako eskola kirola zulo badala. Orduan, bide hortan goaz, hortan nahi gehalanian, baina momentuz guk ezin diogu hori ordaindu. Ez dut monopolizatu nahi, baina hori beste argazki batzu dauzkat, ez? Multikirol programan daren hezitzaile begiraleen erdia, Gipuzkoan, ustezko voluntario bezala lan itxin du. Diot ustezko, zehor barruan 2 multzo dare, dale voluntario, eta beltzian kobratzen duen voluntario bat. Profesionalizatuta daren inean, hor bina bardura. Profesionalizatuta esan nahi du, igual kontratu daukala, baina oraingoz, indarrean sartu ezten, kirolan biden legea betetzen duen edo ez ere, zalantzan jarriko dugu. Aurten, ointxe 2 hilabete bada, Eusko Jaurlaritzan, parlamentuan barkatu, legebiltzarrean, publikatu da kirolan biden legearen zirriborroa. Moratoria bat dauka aplikatzeko 2025an. Orduan, aipatzen duzuen eskulan horren garestitze eta ikuspegi hortan terremoto bat datorkigu. Ze hondikan ez da findu zer nola etorriko dan. Borradoria berak ja gauza batekin batzuei haserretzen gaitu. Eta zan, dekretuan jasotzen zan eskola kirol koordinatzailerako gutxieneko titulazioa hondikan eta berago jarri due. Orduan, igual ere bai, eskola kiroleko monitorea bera ere, berago jarriko du eskakizuna. De hecho, haintxe atea du ikastaro bat, ikusiko esan dute, monitor auxiliar de deporte escolar,
Ez dakigu hori auxiliar hori gatuko dan fijo no auxiliar, baina hori mai gainean dago. Orduan, 4-5 urtean, hau mai gainean, eukiko duzu denok, zer nola heldu, aipatzen ari zareten ikuspegi horri, besterik gabe datutxo hori eman nahi nun. Bueno, kaixo, eta lehen da bizi zorionak da noi, egin dezuen prozesua gaitxik edo lana gaitxik ez da. Nere galderan agian adarretatik bestaldetik nihua, baina pixkatxo bat hausnartzeko eskolaz kanpoko ekintza bat da, ez da, eskola kirola hau, ekintza hau, jarduera hau, eta nahiko nuke hausnartzea pixkatxo bat ia ikasle guztien gana edo aur guztien gana heltzen garen. Ez da hor maila sozioekonomiko ezberdinak, etorkinak, bakoitzak familian dituen bere egoerak, pixkata hausnartzeko hori. Bestalde, aipatu dezu ere ikastetxeak zutabe garrantzitsuak direla, eta hala dia. Hor nahiko nuke jakin gorputz hezkuntzari zenbat ordu eskaintzen zaion, zuen ikastetxeetan. Nik usten dut horre bermatzen dela azken batean ikasle guztien gana heltzea. Minimotara jotzen badegu ordute erdira hezkuntzak hala arautzen du, astean ordute erdi, 2 ordu mailaren arabera. Ez litzake egokiagoa izango bermatzea hezkuntza arautuan ordu gehiago eskaini gorputz hezkuntzari, jarduera fisikoari, esan dituzuen helburu guzti hoiei galdera botatzen dut. Ez dut uste batak besteak kentzen duenik, ez da? Baina bai egin beharko duke halako hausnarketa bat hezkuntza arautuan ere, ia jarduera hauei ze garrantzi ematen zaien, bai ikastetxeetan, familiak eta hezkuntza berak, ez da? Eusko Jaurlaritza, gobernuak edo nahi dan moduan. Bueno, horra horren ere galdera. Galdera batzu badaude, denbora badijoa, orduan saiatuko gea batek erantzuten. Bai, nik oso labur. Eskerrik asko galderietik. Usto galdera oso interesgarria dela, ez da. Gure kasuan, oinatiko kasuan, ez da, aipatu oso pizkat, indize sozioekonomiko baxu badakoinak, edo zaurgarri xabadianak, edo haber posiblean iristia, ez da, alde batetik. Horri erantzunez, gure kasuan, oinatin beti komentatu izan dugu, hitzarmen edo guztioien bitartez, edo bintzat, elkarlan horren bitartez, guztion gana iristia, ez da, betiko ez, unibertsala izatea, parekia, guztiorian, ez da. Oinatin nahi ez badau, txipistin deitzen den programa bat, euskera zerbitzu bada, udaletxeetatik bultzatuta, eta jatorrian hitzeko oinatiarrentzako bideratuta dau. Bai hoiekin, eta baita oinatiko gizarte zerbitzuekin be, elkarlanian jarraiketan du. Oinatiko gizarte zerbitzuetan, oin COVID-a dala eta pizkatxo bat atzera gelitu gara, ez da? Badauzelako pizkatxo lehentasuna handixo badakoin beste kontu batzuk. Baina beti komentatu izan dugu, mai baten lau hanka horreik biharrezkoa diala, ez da? Eta gizarte zerbitzuak, eta kasu honetan, gure kasuan bezala, txipistin programa hori, ez da? Jatorrian hitzeko oinatiarren programa horretan, ustot guztionen gana iristeko oso aproposa den programa badala. Gure kasuan, inor ez da gelditzen kirola egin barik, kasu honetan, edo arrasa, edo erligio, edo indize sozioekonomiko bajo izateagatik. Eskola kirolak, momentuz, gizarte zerbitzun eta bitartez, ikusten badau ikasleren batek ez dakola gaitasunik bere kuota hori ordaintzeko, eskola kirolak asumitzen da hori. Zorionez ez dira inbeste, baina bai dira gero eta gehiago. Eta, momentuz geuk hartzen ditugu. Eta gero beste alde batetik, hezkuntza arautuan eta hezkuntza formalerako edo, heziketa fizikoako saioetan ordu gehiago eta nik uste beste galdera on badala, ez da, ez dakit aztertu leke, baina gutxienez, zer pentsa ez, kardaki gukena, ez da, zergatik ez eskola kirola bera be, hezkuntza arautuan edo hezkuntza formalean sartu, ez da, ordu lektiboetan, ez da, eta danon gana iritsi, ez da, posible da hori, ez da posible, ze momentutan, ze baliabidekin. Gutxienez aztertu beharreko zerbait izango litzakela, ez da? Ez bakarrik orduz kanpoko hortara mugatzea edo astebukeretako jardunetara, ez da?
Egunon, nik bi galdera erantzun nahi edo aldunari. Alde batetik, jakineko nuke zuen eraldaketa, eskola kiroleko eraldaketa prozesu horretan, aipatu duzue, profesionalizazioa, kirolarloko ikasketak, edo magisteritakoa dituen jendia, ia hor edo udaletatik edo bestela, beste zail batzuk pixu izan duten, edo izan duten pixurik, euskara, berdintasuna, hezkuntza, hor okerrezpana hoiunek aipatu du, euskara zailetatik elkarra nahi intzala hasieran, gero esan dezu udaleko teknikarien implikazio handia dagoela guain, pentsatzet kiroletakoak izango diala danak ere, baina, ia beste zailak hor parte hartzeik izan duten, eta gero, beste bat, zuke Isma aipatu dezu zerbait ere, aurrei galdetu zaie, parte hartzerik izan dute zuen prozesuetan, bai diseinuan, bai egikaritzerakoan, edo baita ere gero, eta zuk aipatu dezu inkestaren bat edo pasara zenietela, ia ze jaso da nortik, jakineko nuke, eskerrik asko. Oarsoaldean, komentatu bezala, euskara eta kirola elkarrekin hasi ziren lanean eta prozesu guztian zehar elkarrekin jarraitu dute. Gaur egun ere oraindikan urtean 4-5 aldiz euskarako teknikariak eta kiroletakoak elkartu egiten dira hausnartzeko nola joan eskola kirola eta zertan hobetu daitekeen. Eta beste departamentuak hasiera batean ez daude hortan sarturikan, Oarsoaldean. Gure kasuan, igual prozesua egituratzen baino gehiago izan da igual bizkatxo bat gerora, ez? Pizka martxan jarrian eta ikasle horreri galdetzea, ez da? Gure kasuan aurten ez, baina HH5-en eskaintzen geben eta 6. mailaraino, eta hor bakoitzari egokitutako inkestak pasak izaten ikasleri. Eta hori lehen esan bezala, kirol koordinatzaile pedagogikoan bitartez eta monitoriak sortutako galdetegi batzuk zian. Beraien artean zer urteten zen? Danetik, ez da? Guk ikasle bakarrik ez, ikasle, guraso, eta beste eragilei be galdeketan xau. Baina kasu honetan ikasleak batez be, aipatzen eben alde batetik, lehen hastian zeharreko saioa ordubetekoa zen, eta motza iruditzen zitzaien, eta hori dalata, kasu eginaz, ordu eta erdira zabaldu ditugu, pizkatxo bat ordutegi hori. Orduan, hastian saio bakarra daku momentuz, baina bai da ordu eta erdikoa. Horre dakar pizkatxo bat, lasai etorri, merienda hartu, jolastu, eta beste gauza deskaketan baina gero zan bebaita, kanpo espazioetara irtetzia bebaita, ez da? Hau da, beti lauparetan artenen beharrean tarteka irtetzia. Eta pizkatxo bat hortan oinarrituta, gure filosofiaren pizkatxo bat, berriro eraldaketa edo aldaketa prozesutxo bat bauen, eta poliki-poliki bagoia sortara. Lusatu pixka bat saioak, eta aukera dauenean kanpo espazioetara urreratzea. Aprobetxatuko esateko, eraldaketan azten edo abiatzeko gogoa daukazuen herrientzat, nik uste bi klabe oso importante bota ditula oraingo galdera hontan, ze guk goiz osoa daramagu esaten balioen hezkuntzarako tresna izan behar duela eskola kirolak. Orduan, inolaz ere ez dugu ulertzen izan behar duela kirol teknikarien ardura, bai? Osea, benetan balioen hezkuntza hauek zeharlerroak eta denon ardura baldin badia, udaletako atal desberdinek, parekidetasuna, berdintasuna, aniztasuna, natura, esan nahi, eta azkenean, eskola kirola tresna bat bihurtu behar baldin badegu horren jiran, nola baiteko ez, ertz desberdinetatik eragin behar degula, eta zergatik ez hasieratik aurrei, beraiei galdetu nolako eskola kirola gustatuko litzaieketen. Bale, kaixo. Nire kezka agian ez da insakona ez, baina eraldaketa bati begira kezkatzen nagoen zerbait da. Komentatu dezue, egiten dituzuela astean 2 saio batzuk, beste batzuk 2 orduko saiok, ez? Nik horrek uste detena da, talde asko izan da,
ea nola iristen txaten, hoitena kubritzea, ez? Ikustet ordutegi aldetik, asko luzatu daitekela, edo gero baita zenbat monitore dituzuen, monitore bakoitzak zenbat talde izaten ditun, eta hori da pixkat kezkatzen ditena. Bueno, ni langile ikastetxeko kirol koordinatzailea naiz, eta langileen 250 haur gutxi gora bera dauzkagu. Horrek esan nahi du, astelehenetik ostegunera, 10 talde gutxi gora bera egoten direla egunero. Orduan, begirale saiatzen gea, azkenean, esan dugun bezala, begiraleak, orduka ondo kobratzen dute, baina azken finean 6 orduko lan batean, soldata ez da bateria ona. Orduan, saiatzen gera ematen, astelehen eta asteazkenetan talde bat eukitzen dute, eta astearta ostegunetan beste talde bat eukitzen dute. Orduan azkenean, astelehenetik ostegunera lana daukate, eta gero astean zehar, bere saio bakoitzarekin ordu bete izango zuten, orduan 2 ordu, astean zehar, 6 ordu. Gu egia da, beti koordinatzaileak saio guztietan horre egote gehala, eta adibidez guk langileen egiten deguna da aurten 3. mailako guztiak ikastetxean dauzkagu, 4. mailako guztiak kiroldegira bideratu ditugu, eta 5. eta 6. mailakoak dauzkagu institutuan. Hor, nahiko espazio handia daukate, eta hor egoten dira, atxalde guztian zehar denak egiten dute, 5 laurden gutxitatik 6 laurden gutxitara, orduan denak daude momentu berdinean. Talde bakoitzak begirale badauka, eta ikastetxe bakoitzak koordinatzaile bat. Orduan, gu egia da, beti bueltak ibiltze gehala atxalde osoan, egoten gera zentro bakoitzean tarte batean, eta beti telefonoari pegatuta momenturen batean zerbait gertatzen baldin bada, egia da, instalazio batetik bestera, 50 minutu gehien ez dagoela, eta normalean urgentziazko gauzak ez direla pasatzen, baina bai beti egoten gera hor, bai elkarlana, aurrak ere bai, arazonen bat edo baldin badaukate azkenean, begiralea hor dago, baina koordinatzailearen figura ere garrantzitsua da, eta egoten gera 10 minutu edo bakoitzean, eta horrela, bueltak atxalde osoa. Gure kasuan, guk eskaintzen duena da 2 orduko saioak, aipatu bezala, eta 2 orduko saioetan LH bat eta 4 egun eta ordu berean. Guk ukitugu 8 zitzaile, bakoitza 10, 12, 13 aurrekin, zitzaile bakoitza, eta gero beste zitzaile bat aurri gabe. Ikuste genuelako beharra, eosein batek mina hartu, eoser, bintzete zitzaile betaldiak ingeatu eta libre dago noi, pixkat, komodin bezala. Eta hola zaten dugu, eta 2 orduko saio gortako. Bai guk pixkat aipatu, 2 orduko saioetan bai ikusi deula, pixkat gurasoi utzi dioula, alta zaigu, 2 orduko eskaintza horrekin, gurasoak denbora hoi, ordu bete biharrean 2 eukitzeak, jarduera fizikoa egiteko, aprobetxatu du batuko bestek, ibiltze jutego, kiroldei jun eta esan izan dugu kirol teknikariak, etorrizko zaizkigu gurasuak, eskainiko diogun, eskaintza bat jarduera fizikoa egiteko. Eta, bere alde positiboa horri atei dugu. Oarsoaldean, ikastetxe bakoitzak erabakitzen du zenbat ordu astean egin saioak, batzuk egiten dituzte orokorrean, dire 2 ordu 2 saio astean, 2 ordukoak, eta gero larun batetakoa, baina badaude ikastetxe batzuk, eta gehien bat aurten ikastetxe handiek espazio aldetikan eta arazoak izan dituztela, badaude ikastetxeak astean behin ordu terdiko saioak eskaintzen dituztela. Oarsoalde guztian egongo dire 70 begirale inguru lanean, eta hori ikastetxe bakoitzak dauka estruktura desberdina, moldatzeko modu desberdina. Nik orokorrien mai gainen jarri nahiko neuke hausnarketa bat, ez? Hasieratik ikusi dut hau
hemen hanka bat falta sala, eta iruditu jate, aisialdi munduarekin, hezkuntza ez formalaren munduarekin, badagoela beste sistema bat, bai? Gipuzkoan gainera oso errotuta dauela, balio hezitzaileekin lotutakue, parekidetasuna, inklusio, kultura artekotasun, euskera, jolas, ez? Eta, herri bakotxien izen desberdinat euki aldau, ludotekak adibidez, ez? Aisialdi mundua. Iruditzen jate, eraldaketa batein bier baldin badugu, gaur egun antolatuta daukagun moduan, hau da, sistema bat eskola kirolarena, beste sistema bat aisialdi eta ludotekena, bai, gure artien bereizketak egin deko guzela, eta adintarte batzutan, helburu bardinek dekoguz. Ni ez nator kirol mundutik, ni hezkuntza ez formaletik nator. Orduen, helburuak erabat konpartidu egiten doguz. Ze mugimenduarena, jolasarena, aisialdi munduan hori helburu bada, bai? Eta orduen, iruditzen jate, eraldaketa prozesu honetan, sistema hau be kontutan hartu beharko geunkela. Hau da, egin beharko gendula, ez kirol ikuspegi orokor batetik, ez? Ez herrigintzatik egin beharko gendula, eta herrixen ze eragile dekoguz. Herrixen dekoguz, gure herrixen, ez? Bergaran adibidez badaukaguz, ludotekak dauzkagu, aisialdi taldiek daukagu, eskola kirola dauzkagu, eskolak, bai? Eta sortu beharko dugu zeozer, bai? Ez eskola kirol alde batetik, ludoteka bestetik, bai? Sortu beharko dugu zeozer, danontzako amankomuna izen aldala. Bueno, hori izan da, aurkezpen danak entzuten egona zenien, ni nire buruen irudikatzen egona zena esan dut, jo, sistema pilo badekogu sortute, helburu bardinekin, ze kirola egitearena, mugimenduarena, jolasarena, bai, ume aktibo batzuk eukitearena, hori sistema danon helburu da. Orduen, beste barik ez da galdera bat, zan, hausnarketa bat, berakor mutil batek egin dago aportazio bat, ez dakit jundan, bai, usteote hortik jun aldala be bai, ez, hausnarketi edala, ez da eskola kirola zelan eraldatu behar dugun, ze eskola kirola danok lotzen dugu, kirolaren konotazio txarrenekin agian, ez? Baina sortu behar dugu zeozer orain arte egon astana, bai? Zuek zuen herrixetan sortu dozue, bai? Baina iruditzen jate, eraldaketa prozesu honetan, beste hanka hori, Amaiak esan daben moduan bebai, ez? Aisialdiaren hanka hori, hezkuntza ez formalarena, kontutan hartu behar dugula benetako eraldaketa bat eitzeko beste barik. Bueno, nagore, primeran datorkit hori bukatzeko, ze beak aipatu duna izango litzateke herri hezitzaile bat sortzea, ezta? Orduan igual borobiltzeko ondo datorkigu, eta ikusita ordua ere gainean degula, igual bukatzen jungo gea, bai? Bueno, mila esker benetan, gaurko jardunaldi hauetan parte hartu zuen izlari, entzule, teknikari denoi, denon ekarpena beharrezkoa izan bai da, topaketa hauek aurrera ateratzeko. Jakintza zuela, oinarriren asmoa badela topaketa hauek hasiera bat besterik ez izatea, hau da, eskola kirola eraldatzen, abiatzen zareten herriekin foro bat osatzeko asmoa badaukagula, noiz benka elkarrekin bildu, bakoitza egiten nahi den pausoak konpartitu, kezkak, ilusioak, iruditzen zaigulako elkarrekin gainditzea erresagoa delako. Eta hoxe izango ez zuela gure berri, ondo segi, eta hurren arte.